Eliza eta Iñaki, Orduñako Adratan elkartekoak, eta oso bitzia ikusten dugu proiektu hau, batez ere elkarten arteko harreman hori sortu aldelako. Ze normalean elkarteak oso zumea gara eta geratzen gara gure herrietan eta ez dugu inolako harremanik beste inguruko elkarteekin. Eta nik uste dut emetik zertxobait bitzia, polita, interesgarria eta guri dagokigun gaiari lotuta egon alden istorioa guztion artean zabaltzea importantea izango dela. Me parece muy bien y defiende las culturas, es lo más importante. Es lo que me parece, y la fin de la euskera, y es un espacio abierto para todas las culturas. Y me ha encantado y es muy cómodo, y también para la gente mayor, para los niños, para todas las edades. Me ha encantado mucho, de verdad. Gracias por la invitación. Herritar guztiontzako zabaldu den espazio bat dela, eta Pinpili eta Gazte Asanblada moduan nik uste gaztei eta umei batez ere aukera asko eskaintzeko espazio bat dela. Espazioa ezagutzen nuen pixkat, bai, sortzaile bezala, eta orain etorri naiz berriro ikustera beste ikuspuntu batetik ere, ez? Nik uste dut hori espazio bezala oso ona dela, ez? Azkenean kale esango nuke kale estalia dela, ez? Ez dut ikusten eraikin bezala, baizik eta hori esparru bat non egotea jendearekin, ez? Eta kale modukoa izatea. Kaixo, Egoitz naiz, Burube Kultura Elkarteko kidea, eta egia esan espazio oso polita da, oso handia da baita ere, eta nire esparrutik behintzat, kulture anitzeko gauza asko egiteko aukerak dituen espazio bat da. Gu Xabi Alonso eta Gaizka Barañano naiz, eta Amurrio Trail taldean gaude, barruan, Amurrion. Eta, faktoria gure ustez proiektu oso polita eta oso handia eta gauza asko daude hemen eta proiektu berezi eta polita gustatuko litzateke hona etortzea gauza desberdinak egitera eta oso ondo. Ni Irati naiz, Krikiño atzeden taldetik eta hau Josune da mugimendu feministatik. Faktoria iruditu zaigu oso espazio anitza dela eta adin guztiei zuzendutakoa eta aukera pila bat eskaintzen dituena, hezkuntza, elikadura eta bestelako ildo batzuk lotuz.